dela 6 urte Asia eta Europatikan bidaia bat inun, eta hor okurritustea nahi nula autopari bat bezala. Eta familio, hilabore eta esan batzuik deialdi bat parte hartzeko. Hemen jendeak profesionalak ez duena, argazkilari, margolari gara, baina gehiena da, ez dakan etiketa bat, bere aldatxetik, eta bere gauzatik, bai esan, dana euskeratu indeula, neraz, gaztelania ez daula, dana euskeratu indeu. Egun aleatera ditugu, hemen daude, parte hartzaile bakoitzak bat eramango, eta gero etorri zehazten nahi, hori bukatu arte, liburuko parituko dira, orduan da, autopari bat, opari bat bihurtu du. Esan de bai, sormen beka bat dala, 2022a, Usurriko udalak eman ditet sormen beka bat, kontako hemenakin kontatuet, baita ere Antxon Aranburukin, indula produkzioa, eta itzultzaile bezalare bai leire otxetorena egon. Ametsa bizipena, fantasio erotiko sexuala eta sekretua. Eta bakoitzak nahizun formatu no disiplinan inbertzun lan bat. Bari, argazki, marrazki, kolaz, kanta o dana dalakoa. Eta bari, balen esan duten bezala danak euskeratu india eta liburu hau jaio da. Parte hartzaiek 54 pertsonak hartu du hemen parte, hori desberdinetako jendiak, lurralde desberdinetako jendiak, eta kulturak bide bai batxatan ez tasuna dago.